Nik uste garrantzitsua dela Asteasu Arrontzako, Bernardo Atxaga munduan zehar ezaguna da, Obabaren mundu magiko hori toki guztietara hedatua dago, baina guretzat Asteasu Arrontzat Obaba bada leku fisiko bat ere, eta ordun oraingo pasea bidea, ibilbide honekin, mundu fisiko ontara dator Obaba, eta oso gustora gaude, proiektu oso ilusionantia izan da, eta jende asko erakarrigo dula herrira uste denik. Zoragarria izan da, benetan Atxaga pertsona komunikatzaile oso ona da, zoragarria izan da, 2 orduz egin dugu ibilbidea. Hasieran bai egin dugu, 9 urteko umeekin egin du argazkia eskolakoa, gaur egungo umeekin. Oroigarri gisa nahi zuen hori gorde, zeren bera badu argazki bat Obabakoan aipatzen duena, ez? Bera 9 urte zituenean eskolakidekin bazuen Elizako eskaileretan ateatako argazkia hori errepikatu nahi zuen, baina niretzat politagoa izango da biharkoa, larun batez Atxaga berriro bilduko da bere eskolakide guztiekin, argazki hartu eta denak topatu ditugu, 4 pertsonaia hilda daude argazki horretan, baina beste guztiak topatu ditugu, lan izugarria izan da, zeren denak ez dira Asteasun bizi, eta larun batez 12etan denak bilduko dira berriro Atxagarekin, eta nik uste momentu hunkigarria eta polita izango dela. Hau, sorreran gaina gu hasi ginean pixkat lantzen ideia hau izan zen, bertako ekonomia lantzeko asmotan, turismoa o jendea, inguruko jendea Asteasuera erakartzeko, eta Obaba zan berezitasuna Asteasukoa, noski Atxagaren baimena eta laguntzarekin egin beharrekoa zen, eta erabatekoa izan dugu, berarekin lana egin dugu denbora luzean, gauzatu da, eta jende asko ekarriko dula Asteasura, ni seguru nago. Merezi du eta gonbidatuko ditugu hemendik denok bisita egitera, berrira. Une ditu zoragarriak, eta hori da hasiera eta bestea da bukaera. Eta tarteko guztia izaten da tensioa eta kezka, baina hasiera oso polita izan zen, ikusi genuenean egin zitekela, eta gero bukaera areta politagoa kasu honetan, ze ondo bukatu da, nik uste oso ondo bukatu da, ez genuen pensatzen da, zema jende lagundu duen, hortan harrigarria da. Batez era 13 urte arteko gertaera guztik sekulako garrantzia dutela, norberaren bizitzan da, beraz, jaioterria zentzu literalean ahaztezina da. Nik gauza asko ahazten ditut, baina nire haurtzaroaz eta ahazten.